Lagunok, ongi etorri txorienera. Kiteldi prest? Oso ondo, bai, prest. Bai. Bai. Gaurko zo. Noski bai. Gaurko zo. Karo, eske, gaurko programako nik uste dut prest mundu oso egon. Bai, bitu, konturatu zara, etorri dira bi lantaldekoa normalen ez dienak etortzen, baina neko gozozalea dira. Aspaldi ez dienak etortzen, etxera bueltatu dira. Gero, gaur, berari hemen egotea tokatzen ezaion be, bat bada hor izkutuan atzekalde hortan. Orduan zerbait filtratu da, hor barrualdean zer prestatu da. Usainu da bela, ja, hemendik ze dauen, txokolatia aurrak, gurina eta... Bai, egun baten aipatu den hemen Patrik eta biok iungo genituela, ez? Esan nion, horrek opilak, ur eta txokolate kremaz beterikoak, horrekin bar ditugu ez dakizer, boi ez dakizer deitu den dienak. Komerzialki saltzen dituztenak, etxean egitea badago. Ez dut esango erreza denez, azkenian baduka bi aldiz altzatu behar da, eta ez da izan, baina, bueno, osaiak gehiak ikusita, normalean askoz gehiago izaten ditut, eta gaur gutxi daude. Baina, bueno, azalduko izuen nola ingo du. Lehengo ore bat ingo dugu, irinarekin, gurinarekin, arrautzarekin, esnearekin, azukrarekin, eta legamiarekin. Ur eta txokolate krema bat ingo du, urrak birrinduz, eta horri, kakaoa, olioa eta txokolate urtua gehituz. Altzatu direnean gure opilak luzatuko ditugu, bete ingo dugu kakao eta txokolate krema honekin, bigarren aldiz utziko ditugu altzatzen, eta ero margotu ingo ditugu arrautzarekin, eta alabean 220 gradutara 10-15 bat minutuan egin izango ditugu. Gero kanpoan ikusiko, azukrea, agian, hemen txokolate, txokolatea jarri dut, agian txokolate geruza bat extra jartzeko. Seguro esan, opila, txokolatez beti eta gero gainetik txokolate gehiago gurotzazula ipini. Zatekos. Saltzen dituzte olakoak, ez? Bai, salduko da, gaur egun danetarik saltzen da. Bai, baina, zer, azukreakin bakarrik gainetik? Bueno, eingo itxugu bertxio pare bat. Bueno, hau berez, nik etxean ez daiten behin, txorienen egin nuen, ero etxean egin nituen honek, bilbozko gurinezko opilak, etxean orea sobratu zanez, hartu, eta han banaukan olako txokolate eta kakao krema bat, eta egin nuena luzatu, eta hau betegarri moduan jarri, eta ero forma eman olan luzenga hori, eta egia esan, arrakasta handia izan zuten, honitzen, temporatxo bat tokatu zitzaidan etxean egitea. Txokolateakin betetzen boduzu, edose gauza hori ona ataratzen dara. Eta kasu honetan, hori ingau krema klasikoa izaten dara urrak eta txokolatiakin. Hemen daukagu abesti bat, kantatzea gurezu edo postria bukatzen dagoenean. Nik, ni bakizen nik dana usten dizuela, nahi duzun guztia. Gero hor... Ni etorri naiz gidoia interpretatzera. Urra, urra, opilona. Hortxe duzu opilona paregabekua. Bueno, Aiortzak inguruntan. Lotzarik ez dau, dignidadia be... Galdu inot noiz. Ni jartzen naiz Julenen tokian, ez? Asalian, ez? Julen dago han barruan, ordenailu baten aurrian, eta burura etortzen zaikio nereko ikusteak, berak ez dituen bota behar jende aurrean, idatzi ditut. Hone bituntunek esango daue. Bueno, bai, da. Taka, bota egiten ditu, eta Patrizia atzeti doa, eta pumba, irakorri. Bueno, esan, baina berzio ez da txarra, Bai, bueno. Bueno, ni errezetak zalantzak dauzkat. Okerragoa, bada no ateratzen kontu. Gero kontatuko izut. Kasua da. Oderrekord kontatuko izut atzo izan nuen elkarrizketa saltzaile batek. Bueno, gero kontatu. Esan, kamara no? Ez, ezin da kontatu, ezin da kontatu. Bueno, gero kontatu. Ezin da kontatu. Utzi ez saltzen zerrin behar duan. Hemen utzi dut, legamia, esne epeletan utzi dut pixkat, aktibatzen. Bien bitartean, gurina urtuta daukagu, jarriko du hemen, azukrea bebai, azukre beltza, kasu hontan, txuriakin egin alduzu, berdin, Eta hauek lantzen jongo naiz hemen pixkanaka. Gero, ingo duena, arratza botako ditut, esnea botako ditut, eta lantzen jarraituko du. Eta gero, pixkanaka, irina botatzen jongo naiz, berak behar duen. Gutxinaka, eskatzen dut zona. Erak eskatzen dut zena, Bueno, kasunetan ingau, urran eta txokolatian kremia, ez? Hori, egin jogu txorienen beste programa batzutan, aldozue EITB nahieran ikusi. Eta, bueno, urra da urritzan fruitua, ez? Grezian, aintzinan, etorri zan Turkiatik, eta gero zabaldu zan Europa osora, eta gaur egun, ez dakit, nik uste dut, asko kontsumitzen direla. Gure inguruan, nik gure etxean urritxak pare bat dauzkagu, eta gure inguruan urritxak pila. Atzo, kasualidade gaina junitzen da,
horre pagostetik korrika tandik gora, eta eroan eguzinen landatu dituzte eukalitua daude. Eta eukalituen errepide parian, urritxa, ez? Eta zerbait gurea, hain gurea dana, ez? Urretxa bezalakoa, han bertan urretxa, eta atzean eukalituak, eta esan, jos, ze kontraste txarra. Ez da, pixka penakin gatu nintzen, baina, gure inguruan asko daude lorretza. Bai, eta zuk jata itxuzu urrak gordini, gustetan gatzu erreta, olixo forman, zelan jata itxuzu? Nik, betxo, bakizu enteratu nintzela, sukaldari nintzenean, lehortzen utzi behar, guk etxian nik beti jan izan ditu, zuaitzetik jauzi, han hartu harriakin, da ponpon, da jan. Eta berez komeni da, itxaurra bezala lehortzen ustea. Baina nik jan ditut kiloak eta kiloak urrak. Horregatik nahi frutu lehorrak. Baina, betxo, jauzi berri ere erra zegoen, eta nik urrak asko gustatzen zaik eta egizan. Noixen behin, nik harrapatu izan dut, noixen behin zeu lan apurat berdi edana. Bai. Eta esposu usten lehortzen be, zaporia ez dauka pentsetan dozuna, baino, ez? Bai, nik egizan berdin jatik. Intxaurrak gehiago nabaritzen diot, ez tala lehortu. Intxaurra nabaritzen zaio gehiago badao pixkatolan berde, baina, urra jateko nik, txigortuta labean badaude, sartai batean ere, ia da, zapore altzatzen diezula, eta kurruskaria geratzen diela, eta goxo daudela, baina, goxo, ez dakit. Erromatarrek itxen zabien, eskontzak eta oparuak izeteko, urritzan adarrak erre, eta, esaten zabien urrak, izaten ziela eskonperixendako eta, sorte ona ematen zabiela. Zakit, lehen arroza botatzen dugun bezala, lehen urrak botako zabien, hori... Begin bat atatzeko, no? Ez zabe nola ningo. Ez erre itxen zabien, hori da zan, holako zeremonia antzerako bat. Berez, historian beti izan diez, beti izan dago presentzia urrek. Eta kasunetan gure opilien, horrengo da gure ur eta txokolate krema. Hau da, azkenean, hemen, esatez, txorienen, hain izan du, uste, behin baino gehiotan txokolate eta krema hau, eta ur krema hau, oso, gumeek urren goztuko dutena jatekoa, ogitartekoan, eta etxean egitea erresa da, eta ikusten duzue, horre ikusiko duzue, zue botako dizkiozue, nire ahi bitu, nik azukerreik ez botaten, txokolate esneduen hartu dut, hori bai, eta honek daukan azukre izango, bestela dauzka, urrak, ekilore olioa, eta kakao dautza. Kakao dautza gaina hori dela, uniko egun kakaoa, ez daukala besterik. Hemen, bi arrotzak gehitu dizkiot, eta hoi, gure, esnea legamiarekin. Hau, dena batzen danean, irina nazten hasiko naiz, hasieran katumin gainarekin, eta ero pixkanakaia eskuekin lantzen hasiko gara. Oso, no? Eta honek, ez duzu gero, bi prozesu bidalagoa altzatzeko. Bai, honek egingo dugu, plastikoarekin batuko dugu, utziko dugu bi hiru ordu, toki epel batean ero bagaude, ero sasoian arabera lehena altzatuko zeu, bere volumena handitzen duenean, 8 moztuko dugu, gero luzatuko ditugu, hor sartuko dugu krema, eta gero behin kremarekin bilduta, bigarren altzatze bat behar dute. Hau da, zuri gustatzen gatzun esatia muruen, ez? Txokolate ogitartekoa 2.0. 2.0. Ez, hau izango da, beste... Ez, opil gozuak, opilak txokolatea tartean dagoenean. Eta, txarrixakin gertatzen den bezala urrakin, ez, urritzakin dana jaten da, dana aprobetxatzen da, ez. Kimuak, aprobetxatzen dira kimu gaztiek, itxeko saskixak eta hotzarak eta holan, Euskal Herriko historian beti izan die oso ospetsuak, gero adarrak be erabiltzen ziren makil moruen, ez, menditxik eta ibiltzeko, gero urritzan ostuak animalixendako elikagaiona die, eta urrak guretako. Zeke, dana aprobetxatzen da hemendik, dana. Eta urrakin bebai, urra esaten da, igual, aprobetxatzen ez dan bakarra jaten dugunien nik azalakin eta jate itxut. Baina esaten da, hori oskola aukitzen dana marroitxua, urrana. Zein, azal hori? Bai, azal hau, janin bidala, baina itxen duzunean kremia eta emototzala, beste zapore bat. Eta badau jendiek esaten dauela, lehengo, errein bidila, da gero, hau, azaltxo hau, apurat barbitxu urak. Gero hartu, labean errero, gero jartzen duzu, sukaldeko trapu batean, bitartean hola mugitu, eta salak kendu itxez. Holan ibili naiz, eta egizan, nik denei ez dikendu, baina enaiz ez dio da nahi kendu, enaiz erotzen, eta hor gehatzen. Batzuk izateatik. Ez da txarra dala. Beste zapore bat emoten dotzala. Da badau jendiek, kendu itxen dotzala holan. Zu biteli, bakizu zer dan, zigor, nire izena zen nahi duen esan.
badaki zein esango zuen. Zigorra. Ez, eta? Zigorra da, adar batetik ateratzen da lehengo kimua, malgua dena, eta hori erabiltzen zen zigortzeko, latigo moduan hori erabiltzen zen, baina baita hotzara onak egiteko, orduan zigorra, danak ez zigorra da, zigortzea, ez dakiz zer, latigo, ez, zigorra bada hori, baina baita ere dator lehengo adarretik ateratzen den lehengo kimua, eta hori da. Hori da, zigor deitzen sarien danok esaten dozuena, ez? Bai, pixkat, danak zer izan zara, hori, Espainialdian esaten dozu erortik, eta zer izan zara, bilatu gabeko ume bat izan zinen, eta nijo no deseado, eta ez, izen oso euskalduna da, eta gero asaltzen dietan, eta, bale. Neri, grazi xamatu ez da izenekin eta, izen euskaldun bat entzuten dauen bakoitzean, ez? Igual, Espainialdian eta, da horrek ze esan nahi dauka? Ze esan nahi dauka Carmenek, ez? Izen batzuk dauki esan nahi da, beste batzuk, igual, ez? Danak ez teki, danak ez teki. Hori, danak ez dauki. Askok bai, baina danak ez. Abixenak, gehienak bai. Hori, batzuk bai, batzuk ez. Legunean pasaziaten nolako web egune bat, eta oso ondo dago, eta Euskal abizenen inguruko historiak eta tatzen dituen, eta hori da, jakitea ez, norberaren abizenan nundi datorren, eta horrek egoten ziren, lehen, amaman eta aititxan etxian basauen olako bi kuadro handi, bakoitza bere abizenakin, eta abizenan historixia da, hori izaten zen oso ohikua lehengo etxietan, ez? Nire etxien, nire amaman eta aititxan etxian betidanik egon da. Eta olako eskudu batekin da... Armarria, etxe bakoitzekoa, eta... Bueno, ni hemen irina, ikusi duzu, nik hau neukan, isuan jarritan neukana, baina gehiago eskatzen duena. Orduan, ikusten duzue itxaskor daola, irin pixka gehiagotako diogu, eta lantzen jungo gara gehiagi ez, baina pixkanaka, ikusiko zuen nola, askatzen juten da eskuetatik, eta gero hasiko naiz, mai gainean lantzen. Baina neurria ez da gutxi gora berakoa da, hor, bakizu da, arrautzan tamainuan arabera, irina berre daukan ezetasunen graduen arabera, eta orduan, ez da euneko zehatza 525 gramo. Ez, izan aldia 500, izan aldia 575. Jesus, arrakala bat egon bida 506 arteko gramo arteko irina. Hor jakin behar duzu gero zein dan puntua, baina, bueno. Gutxinaka, da nik uste dut horrei esperientziak ematu dutzula, ez? Bai. Eta hori, zehatza izatiak edo ez. Bueno, lehen komentatu duzu, txokolate eta ur krema ez tozula inbier azukriakin, edo bakarrik txokolatiak daukan azukriakin. Batzuk itxen daue, azukre gabe, 100%. Ez, botatzotzielako, kakao hautsa, urra, gero koko olioa, adibidez, da horrekin itxen dabe. Eta egisa da, fruitute horrek... Baina, eta txokolate gabe kakaoakin bakarrik. Kakaoakin, bai. Eta hori egisa da, ez dakitan, urrek daukien koipiegatxik edo, emoten dutzula gozo puntu hori, edo gogoratzen dutzula horra. Osa, ezkenean, txokolate duen, edo azukre duen txokolatia asko jaten baduzu, lortu zeike menpekotasun bat azukriakin. Ez, azkenean badauz elikagai batzuk adikzioa sortzen da biela. Euren artien dau, txokolatia. Zuk auki dozu noiz baitxolako adikzioren bat... Nik daukat gaur, nik txokolatia egunero jaten dut. Bai. Baina, esposu jaten olan gorputzak eskatzen dutzu edo... Ez, kanpoan mana, hori etxean hauenean, egia da gero bidaiatzen badutero, espadoka txokolaterik, ez dut esate txokolategi da behar dut, txokolategi da, ez, horren besterako ez, baina egia da, ohitura, etxean baduka dela ohitura, janda gero, falduta gero, olako txokolate onzatzu bat gustatzen zaila, eta ni, banaiz, neko gozo salean ez. Gozoa, bai eskatzen dit gorputzak, agian da, baita ez, esaten diana entrenatzen, erreiten duzulako, eta zure gorputzak behar duelako, ez? Baina, ez dakit, alde hortatik, bai, pekatzen dut, onartzen dut. Espot erretzen be bai eskatzen dozta, da nire txokolate ontzie be bai, eskalduta faldoztien, hori gustatzen jat, baina egisa da nik hartza dutela, uneko 85, nik gustatzen txokolatia, kalidate honezkoa da, fuertia. Baina, bueno, badau hor elikagai batzuk. Euren artean, azukria, litxarrerixak, hau gozo industrialak, ez? Azkenean, diseinauta dauz edo gustatzeko. Eta diseinauta dauz umiendako, da euren agoz apaiendako, da holan,
azkenean adikzioa sortzeko. Orduan, bueno, hortik ies itxia batzutan zaila da. Hori da, patatekin da pasatzen den bezala, patata frijituekin da. Horrego pertsona batzuk. Gatzak berdina egiten da. Adikzioa sortzen da. Eta egia da, gure umeak ez dira batere gozozaleak, zezait, guk etxean egia zen gero, ez gara izan gozogintza eta olako gauzak, eta ez dira txikleak eta gominolak eta olako jatekoak eta ez, txokolatea bai, baina gero jogurra azukre duna, dultze ezai gustatzen. Bai. Nik kontrako kasua daukaz, nik adibidez, euskat ilo batzuk, igual etxien ez dauela jaten azukria, baina gero dauz, klaseko lagunak, ez da, klaseko lagunak eukitzen daue txokolatadak, da eukitzen daue urte betetziak, da urte betetzetan edauten daue olako, pakete sorta bat, gominolak, txarrixak, eta olako gauzak. Eta orduan horrek pila gustatzen jake. Da orduan nire koñatuak esan zabien, inoiz esostan eskatzen, da ointxe, dendara goiezen bakoitzean, hori, gure dauela litxarrerixa jatia. Ze, klasian ikusi daue, klaseko lagunei ikusi dutzi, da naiz eta etxian, inoiz ez egon da, inoiz ez probau bez, ointxe hori eskatzen daue, ze, karo, hori diseinauta dau, umie gustatzeko, azkenean, gozua da, hori gatza dauka, azukria dauka, eta baina ez bakarrik gozoak, gauzak, aziekin da. Patata frijituak da, holan, zuk patata frijituak zabaltzen duzu poltza da, ezin duzu bat bakarra hartu. Eta, denbora guztixan, baina hori gertatzen da baita, nahi dut esan, aragi eta janari prozesatuak saltzen dituzten da. Janari prozesatuak ere, tanak ez da gize botatzen dieten, baina badia, pixkat, adikzioa sortzen duten horietakoa. Hori glutamato monosodiko edo deitzen da. Ez da daukaten, baina zerbait botatzen diote. Zerbait botatzen diote. Bueno, gure orea hemen daukagu. Margotu dugu olioarekin, olako erretilu bat, eta orain, garrantzitsua, trapu bat, ero, film plastikoarekin, ez daltzen, ez dela olako geruza lehortu itxenda gainekaldea, haizeak ez dio emamen, orduan. Estaliko du, eta toki epel batean, txak, horre honga. Pare bat ordu ero, gutxienez, hartzitzen. Eiten baduzue, gau batian, eta hurrengo eguneako nahi baduzue, oskaioan sartu, eta ingo da hori hartzidura olako poliki motela jongo da, bale? Nik eskua garbitu hain, eta gero hasiko nahi zeituan, gure urkrema egiten. Oso ondo. Ni bakizu naukala lagun bat. Bai. Zaukala olako adikzioa du bai, janari azkarreko hamburguesei eta holan. Eta orduan, berak zaukan teoria bat, nun hamburguesa horrein ogixan zauen olako marka bat, atzien. Karratutxo txikitxo bat. Orduan, hori kentzen sotzen, da hori barik jaten zen, ze esaten zauen, hamburguesan adikzioa sortzen zauen gauza hori zauela, karratutxo horretan. Eta esaten zauen, mutil. Hori aitzaki moruan ez dakit esango zauen, bai. Da esaten zauen, hori zala adikzioa sortzen zauela. Da orduan berak, jaten zauela, da hori kentzen. Nik nire ausoko lagun bat ukinoen, engantxauta oso kola edariari. Bai. Egunero, biru botella, 2 litrokoak. Benetan? 2 botella, 2 litrokoak, hau da, 6 litro. Urik ez zauen edaten? Ez, urik ez. Bueno, hor bai, ura hor badoa, baina ez adizioa, engantxauta, total eta medikoana eta tratatu behar izan zen, kentzeko, baina horre daukan, azukre guztia daukan, kafeina guztia daukan, ez dakit zer ez daukan, inok ez dakit formula, bitxu, pentsa. Horrekin zegoen engantxautera bat. Alucinantea. Azkenean, badia gauza batzuk, guk igual ezin dugunak iesein hortik ez, adikzio horretatik, eta ez da utxarto bai, laguntza bilatzia, ez? Eta azkenean, nutrizionista batera joetia da, erakustia, ze dauen ondo, ze dauen txarto, da gutxinaka, hortik urtetzea. Ze batzutan kosta bitxan jakut, da, zuk badakitzu txarra dala, da, zuk badakitzu, ez dala ona zure osasuna handako, baina, hor jarraitzen dazu. Beti izaten duguna, neurria da kontua, asko hartuta, beti daukau buruan, drogak eta alkohola eta olakoa, baina badaude beste adizio mota batzuk, agian ez direnak hain kaltegarria, baina onak ere ez direnak, eta, esan dakoa, horrena profesional batean ajutea, eta arek guri gomendatzea. Batzuk esat, barkatu. Hemen, txokolate urtutzen jarri dut, baria bainuan, txokolate ez neduna, nahi izan ezkero, txokolate beltza erabilita esan zu, Nik, azukre puntu bat, nik onartu dut,
kataria naiz, azukrea behar dut eta puntu bat behar dut. Gota bitzazu. Ekilore olioa eta kakao dautza. Honek bai, honek ez daukala ez. Honek emango dio txokolate zapore honi, potentia. Gero batzuk esaten da bi, ez? Eske bizitzan dauen ondana, txarra da osasuntzak. Eta hori, gezurra da, badauz gauza on asko, onak dila da puntu. Neurrixan, ez? Zigorrek esan dauen bezala, neurrixan. Oliba olio on bat, ogisa, gazta, tomate bat, arrautza frijitu bat. Horre gauza danak osasuntxua die. Zure bikotearekin goxo-goxo egotea. Ze romantikoa. Egia da, Patrizia, hola da. Bai, bueno. Eta bikoti espaukatzu zer? Familikoakin, kontu kontari aritzia, itzeikia. Lagunekin, bai. Ba hori, ez, azkenean, dauzela gauza onak, be? Hoixe da, bera. Osasuntxua diena. Eta euren artean gure txokolate eta ur krema. Bai, eta nik hau, krema hau izan du baita, ba hori, hemen askotan irekitzen duzula oskailua, armairua eta nahi ditzu urrakin krema eta ez daudera. Kakaoesak, berdina da, kakaoesak sartu eta kakaoesakin. Intxaurrekin behin izan dut, ez da berdina segia da urrak badauka, zapore potentia dauka. Baina ondo geratzen da, hori hau. Eta baita hain dut, egun baten sesamoarekin nindun. Taina hartu dut. Tainarekin, bai. Tainarekin eta... Beste zapore bat. Bai, eta gaientzen den zaporea gehien bada txokolatearen. Hemen, eta batez ere, zukoina birikitzen duzu. Eta hemen dagoen, kakao zaporea usaia bintza batez ere, ikusgarria. Hemen jumar gara, nahi duguna da urrak bere koipea botatzea, ez? Orduen, hartu, altzau, jetxibera, birrindu... Eskenean, haukitzen bat zuelako robot bat indar asko daukanak, segitxuan, pazientzia apur batekin. Bai, baina lan ibilin behar da, Bai. Kontuz motori ez erreteko. Baina, ibiltzen basarie, azkenian atarako da, lehenengo atarako jatzue hori fruitu lehorren hautza, eta gero hautz hori gutxinaka joango da bilakatzen koipe baten, eta hori izango da gero zuen krema. Niri asko gustatzen gaten, lehen osasuntxu hauan nintzenian edo, gustatzen gaten pila bat jatia saltzea, kakauete kremia, edo ur kremia, azkenien zien bakarrik eguneko kakauesak, edo eguneko urrak, jatenan horrek frutu lehorren kremak, eta gero platano bat, banana bat, holan, gainetik, jarritxa xaflatan. Eta izaten zen, olako banana bat ja, holan, pinporta beltzak eta daukinien ja dauenean ondondua, holako banana xafla batzuk, eta hori gustatzen gaten da, hori zauen gozua, da zen kurruskari, da zaukon hori koipia, gainera koipe osasuntxua da, hori da, gutizi bat. Bueno, guri utzi guzue, esan dakoa, hau urtzen danean, ona botako dut, ingo duna ondo birrindu, eta horrelako gozogilen mauka batean sartuko du, zero kontutan izan hau irikin behar dugula. Hau, ostutzen utziko du, hori hartzitzen, eta gero etorriko gara, hori irekitzen, betetzen honekin, eta labean tita egiten da. Ez joan urruti, bestela probatu gabe geratuko zaten. Gero gaineko baino bandako txokolatea hor jarri dut urtutzen, eta kokolio. Orduan, erabaki dugu, goian bebai, txokolate geixau jarriko dugula. Horre gongo da, espada egin ingo du. Norbaitxek busti bihar badau. Norbaitxek busti nahi badau, erabileko. Eta beste bat, arrautzakin margotuko da, arrautza bebai badau, Oso, no. Bueno, hemen daukazue, 4 ordu altzatzen egondan orea, hau da 4 ordu, eta hau da, gaur egin duguna, lehen egin duguna momentu batean. Orduan oraindik horrek behitu ze tamaina hartuko duen, Bai. Xa, bikoiztu, irukoiztu isa. Bai. Hau da, aizea, euneko eun. Ingo duguna da, pixkat, hemen landu ingo dut. Bai. Eta hemen dikatarako ditugu 8 opil, gutxi gora eta. Orduan, badaude, gozari batzu ondako badao, ero askari batzuk. Bueno, bi gozari, hemen gauzen ondako gozari baten ja, hori da. Bueno, ingo dudan hau landu, gero, hemendik, 8 zatitan moztuko dut hau. Lehenengo laurdenetan, eta gero laurden horrek. Eta gero bakoitzatik, bizatitan, oso ondo. Opilei buruz gabizenez berbetan, dago intxe, oindala gutxi, azte santua pasaudan ez, ingo beroi, pasko opilei buruz. Bakizu, nahi nabela iki etxorienerako, eta... Pasain jatzen ja. Pasain jatzuntatik. Pasain jaten, eta esan, neukan horra punta duta, San Marcos opila, ero pasko opila, arrautzakin da dana sartzeko, eta... Aztu izitzen. Bueno, ingo paskopila ekainen, bebai. Horrek jateko ez dago. Horrek, sasoitik kanpo bebai, ona dauz.
hori nik ez dugu inungo arazo egin edo zunean jateko. Lehengunien lagun baten etxera joan nintzen, eta baina panetone bat. Holan, kafia merixendatzeko da panetonia. Da nik, baina, hau gabonetakoa da, ez? Da, eske, pila bat erosin hauen da, hor da, hau zurban da. Da, bueno, sasoitik kanpo behan leik, nik sasoitik kanpo bai, baina... Baina, zenbate jaten du turroia goten gara horre etxean, bueltaka zenbat aldiz egoten dut. Bai, baina, maiatzer arte isa? Bueno, panetoniak egia da, ni harritu da, ez dakit, eta egia da, nun, hailtzen ikusi genituen, eta ez dakit, neiko naturala, nik osagaiat goitxura dukala behitzeko, eta iraungitze data desentekoa zeukate. Hombre, hainbeste hilabete, ez totuzte, 5 hilabete ez. Nik uste hainbeste azukre egin da, hor gueten dela... Nik 2010an Patri, korrikasi nintzenean, niko emaitza honak, eta nire lehenengo esponsorra izan zen, olako marka bat, barrita energetikoa eta saltzen zen. Eta 2010an da hartu, eta bialdu zizkiaten etxea, eta 2009an kadukatu iten zen dena. Aizue, hau bidaldi da zu eta hau iraukitze da eta... lasai, horrei jarriken dio, baina ez dira izorratzen inoiz da. Bale, oso ondo. Da, jaten ibil nintzen, da esan... Da hemen zauz. Hemen nau, eta tura berdinarekin, ie antzekoa, pixkat gutxixo hau egoinagian, txuri hau bai, baina daukaten azukre guztiarekin, gauza batzuk, filauten dute... Bai, pila bat. Bueno, pasko pilak izaten dira amabitxixak eta aitabitxixak oparitza dut zuen olako ogi bat, normalian, aukitzen dau, holan, forma, irukixan forma, ez da, irukidiagatik, la Santa Trinidad horregatik izaten da, eta Euskal Herrian zier izateitzu izen desberdinak. Durangaldian nibakit mokotxa ditzatzen zuela, ez? Aukitzen dabe, arrautza egosixa da? Zure jartu dutza zuen arrautza jartzen jago barruan, eta ero labian egin da, hori kosinatu egin da, ero. Labian erretzen dozunean. Bai, guk arrasate inguruan, arrasate debagoiena aramaixo inguruan, deitzen jake karapaixuak. Orduan karapaixuak, zure amabitxixak edo aitabitxixak oparitzen dutzu, eskondu arte. Eskontzen zaren momentuan horria bukatun jatzu. Nik hor, uniko pitelik daukat... Ta itxoin, zaratzen zau txoixua bai. Bai, gazia die. Hori bai, kontuen izan bida. Baina gaur egon, aitabitxak eta amaiabitxak badote? Ez da figura bat galtzen ari dana. Bueno, jaunartzean eta... Ja, jaunartzeak egiten dira gaur egon. Claro, kontua da, jaunartzeak egiten dira gaur egon. Orduan, bueno, ez dakit, nire seme alaben gelan, ez dakit, jaunartzeak egin dira 3-4. Orduan, beste danak sentitzen dugu, baina, bueno, ezingo duzu pila udaztatu. Bai, nik ez daukat, nik aitabitxixa daukat eta amabitxixa bai, tia Marta eta Osaitor, baina nien az amabitxixa ino bezena, beraz, erantzunkizun hori galduta daukat. Nire hilobaren batek nahi badau karapaixo erostia, ba... Erosiko zego, inungo, aitabitxi izan gabe eta amabitxi izan gabe. De hecho, nire Osaitorrek ez da sekola bizitzan karapaixorik erosi, da nire etxian, bakito itxuria hori dala ez, baina, bueno, guk etxian nire amak erosten dau, familixan dako da, ez da. Amak erosten dau, etxin jateko domekan edo, bueno. Nien hau bataiatuta, eta nik aitabitxirik, eta baneukan figoen lagun bat, eta usura aitabitxi da, eta esan zidaten, parranda baten egon ziela gurasoa, txokoan elkartean da, eta aterasan gai hori, eta zigor, ez dauka aitabitxi, Javi, zigor da aitabitxi. Eta holan izendatu zen. Eta holan izendatu zen, baina, bueno, momentuko, inspirazio momentu bat izan zen. Bueno, Pasko Pilen beste izen batzuk hemendik. Bermion da Busturian, Pasko Pila. Arratian, Marrokotea. Marrokotea izen politxa. Izpuruan, Morrodua, beran, Adar Opila. Ez dakit nola deituko dan zuen sonaldian da holan, bidali e-mail bat xorinea bildua eitb.eus da, konta iguzue. Hementxe bortziri da bastanen, aitatxi opila edo amatxi opila horrek zentzua badauka, ez? Bai. Eta bai, bueno, Pasko pila, nik uste dut holan orokorrean. Ni hemen bitartean, opila luzatzen nahi naiz, eta Patri, mesedat eskatu behar dizut, izos gaioan sartu du pixkat urranda krema gabe, egiten berua egiten dugunez hemen, oindik gorputza falta zaio, eta izos gaioan sartu du, goikoka joian. Karri bat mesedez, hori bai, mauka batean dago. Eta erakutziko izuet, bueno, ez ikusteko zuen nola nabilen hemen denbora guztian, hauek luzatzen, nola bete bat, nola bildu, hemen labeko erretillo bat daukat, labeko paperarekin, eta gainean jarriko du. Orduan, hori ez da izerbeko gortuko zan. Olaxe, bueno, gorputza edo hartu dau. Askorik ez. Apurtxo bat gehiago. Apurtxo bat gehiago ez. Gure izi emezez,
bueno, artazixak. Guk ulertzeko. Hemen, eixe esan, Patri eta Bio gara bakarrik artazixak esaten dugunak, eta, bueno, Markele bai esaten da. Mentxe. Eskerrik asko. Bueno, bau, une pixkat gogortxo egon barko zen, baina gutxi gara era asaltzeko, izango zen, horrelako geruza bat jarri. Alde batzuetan gogortu da, izozgailuarekin kontaktuan egondan zatietan, baina, bueno, hemen izango zen, pentsatu hori gogorra egongo da, ero txokolatea jarri aldiozu bestela, Gero hau, barrura bildu behar da, honekin lortzen duguna da, pixkat hermetikoki iztea, eta ero, biltzen goaz. Batzuk esango da, Jose lana txokolatezko upil bat jateko. Baina, bueno, zukaria be horretako dau, lan itxeko da, bestio bai posik eitzeko. Lana emoten botzue olako gauzak bai, errezaldera egin leike ostore batekin. Baina... Ezan izango bardina... Ez da bardina, ez da bardina. Eskaintza dutolako gauza errezak gure txorien. Ez da altzatuko honen bezala. Hau altzatu egin da, eta honi oin, ingo diguna da, arrautza bat hemen. Irabiatu, eta hau bai, margotu dena margotuko jo. Sarrezka da mesez? Eta labea hori daukat, 220 gradutara, eta labean hoxe, 10-15 minutuan egiten dira, egizan askarriten dira. Eta oin. Askaritzen dira, da segitxuen jan bebai askaritzen dira, 15 minutu baino lehenago. Han ikusiko zu, ze abiadura ibiliko den, gaina honek ero, pixka gehiago hasiko dira hemen, Eta hau, egin alduzue, bakarrik horrelako opila hauek, holan pixka luzetu, hemen jarri, eta hoiek gero gurinarekin betetzen baituzue, holako gurin opil batzuk ingo dituzue. Da horrek, nik pentsa da, txokolate kremiakin bebai, holan, gurin opilak horre bebai, errezaiki labian, 15 minututan, da gero, osten dienean zabaldu, txokolate kremaz bildu, eta holako ogitarteko ajan. Opil suitzarrak izango zen honek. Hau, egia da honek beharko luke nik ustut beste ordutxo bat erolan altzatzen ordu erditxo bat, baina gure pazientziak ez du horren bezalako. Jateko desitan gauz. Uz dezagun hau, 10 minutuak hemen egiten, bien bitartean, beste batzuk egiten jungo da, lantalde handia dago, eta ahi jango dute. Badauzko bia opilak labien sartuta. Gero jango dana batera, zenibe gozo bat ekarri dut. Eta, bueno, beti izaten da, adizion artien eta bebai, kafiak asko sortzen dagoela, ez da? Ez du aipatu, bai. Nik uste dut betidanik izan dela, ez? Kafia ez dala inbestean bier edo kafiak sortzen dutzula horako adikzio bat. Bueno, nik egaritxuk kafia eta azukria batera, beraz, nik uste dut gaieta honek izango diela adiktiboak. Bueno, neurria. Bai, da esango zut zelan egingoten. Lehengo nastuko ditut irina, arto almidoia, kakaoa eta bikarbonatoa. Gero kafia, urakin, nahasikot eta gorde. Eta azkenik gurina azukriakin eta gero arrautzakin. Gero kafian nahasketa gehitxuko eta irinana, ondo nahasiko eta bolatxuak ingo. Hori, 180 gradutara 15 minutuz eta kafe gaietak prest. Orduan gaur, txokolateo, pila, kafe gaietak... Eta kafesnea beharko dugu hori dana bultzatzeko eta barrurantza sartzeko. Hau, hasiko naz lehenengo, kafia eingot, eta hau da berehalako kafia, hori sartzen dana. Orduan, biko iarakada... Disolbagarria dena. Hori da, eta ura apurtxo bat. Eta, honekin eingot, ura apurtxo bat gehiago jarri dutzatoran ur berotxuak. Eta hori izango da gure, kafe sapori emango zena. Izan ezkero kafea ere bila. Bai, eta kafe on bat aukitzen bozuelan egin ja, kafeterian, hobeto. Baina, titau baten inbido gunez, honekin nahi. Bueno, kafea menpekotasuna sosten du, eta nik hemen aipatu nuen, nik lehen 2 kafe hartzen dituen egunean, baina erabaki nuen, kafe gutxi hau, kendu nuen kafea, eta gaizki, bi egunero honetzen, sentzazioa raroakin. Bai. Eta esaten, nik hau sentitu badu kafeagatik, ze sentitu gote du, ez da, egunero ez da izan bat zigarra erretzen dituenak, ero droga gogorra hartzen dituena, ez? Kafeak ere badauka bere eragina, eta, horrela aurkitu zuten, ez? Esaten dute, Etiopiatik, gaur egungo Etiopia dagoen zonalde hortatik aurkitu zela, horre 7. mendean, hanbar zegoela hartzai bat, bere hauntzekin, eta, landarea jaten nahi ziren, eta halako batean, inoiz ikusi gabeko landare bat ikusi zuen, eta, hauntza jaten hasi ziren. Eta ura janda gero, bera ikusi zituela urduri, saltoka, eta esan zuen, hone badauka zerbait,
Hone, zerbait. Bueno, eta, osto batzu jaso, eta horti tiraka, euskalo, orduan izango zuten, aurai eta saporak eta emateko, eta infusioak ere iteko itura izango zuten ziurren, beste belarren batzuekin. Eta konturatuko zen, hau hartuta gero, ez? Bixi egoten zela. Hori da, goizetan guri egiten diguna, hori, egiten zela. Hori landaria jateakin bakarrik? Ostoak janda, gertatu zitzaien hau, Eta, ez da, kafia ezagutzen duzu, hau da, azkenien zuaizka bada, ez da zuaitza, zuaizka bada, tamainan, hoxe, gu baino, Patrizuetan ni baino pixka eta altuxea hau, eta hor kafealeak banan-banaka badado, normale, baina honak jasotzen dituzte banan-banaka eta gorri-gorri daudenean, bere saleak berdea dira, baina gorri-gorri daudenean jasotzen dituzte. Hone, badokalako geruzatxo bat, baina modukoa kanpotik, hori kenden barzaio, gero, banatu, gero hartzitzen usten dira, hauek fermentazio bat eramaten dute. Kolombian eta egon nintzen olako, ezautu zen duen? Bai, kafe baserri baten, esan dezagun holan, eta han egon nintzen, prozesu osua ikusten, da oso kuriso izan zen. Baina, opila prest! Bai, hau hemen buiaka daukat hemen. Parkatu, lasai. Sentitzen dut. Deituen haute hemen diken. Sentitu, horregatik ez da sentitzen ez ebez, Letxe, gorrion. Hau edie, opil morenitoan, eta txokolatea, antzak gehiagik izartu dik eta guai. Eta ero ez ditut oso ondo itxi. Inoiz ez da gehiagik, zu horregatik lasai zegor, gero ondo jango itxugula da, ondokan txokolate gehiagi ez daukenez, gero txokolate gehiagi gurtzeko gainean da, holan jango bai. Prez daukat, nik. Bai, horrekin. Nik geixa holan, kuriosie geixa sortu zoztan kafiak, izan zen, balira jo nintzenean 2015 Indonesian, han basauzen olako zibetak, han luguak deitzen jaken animali batzui, eta ziren olako, ez dakit, mapatxe antzerako batzuk. Olako animali batzuk basatixak, eta kafia ekoizten zen euren sabelian, ze euren digestioak ematen zotzen, kafe pinporta bakoitzai. Osea, jan iten zuten kafia, bai, kafe hasixak jan. Hori toki batetik urtetan da? Bai, hori gero, honek animalixok itzen zen kaka, eta gero kakartien ibiltzen ziren kafie hartzen, eta esaten da, hori da, munduko kaferik garestixena hori da, 100 eta 500 euro kiloko presio ni zuen beti oso klasiko izan eta utzi dazut, ni betiko kafearekin jarraituko dut, Nik probau nauen, eta, gero ondo garbitzen daue, eta hori, zelako orpegi xekartu ez da zuen. Bai, probau nauen, eta ezkean, nik entzun da neukan, kafe horrena. Kafe etxe pila bat dauz, hori itxen daubena da, eta guztotzue, prozesua da, animalixak eta danak. Eta kafea hona dauz, ezkenean gero, garbitxasuna dago. Animali hori dauzkate hortako bakarrik. Egun guztia kafia jaten eta kafia botatzen atzetik. Aurretik goiti bota, sartu, atzetik bota, eta ero hori eotu, eta, garbituta, Garbituta, hombre. Bitxio. Azkenean, garesti izango da prozeduratik, ez? Osea, prozesu. Baina hori kontua da, nori letxe otu zitzaion, esango hortik hartzea ale bat, eta hortik kafea egitea. Pentsau. Baina esango dut, ona zauela, baina, ez, 500 euro ordaintzeko kilogramua, betxu, nik enauen ordainduko. Esaten hainbesterako pentsau. Pentsagaten, bitxia da, kuriosidade munduan ondo dau, baina bestela, hemen txe, gurina, azukria, eta ontxe arrautza. Esaten den bezala, lehengo, gaietetan eta bizkotxuetan eta gertatzen den bezala, lehengo itxe ditugu osagai lehorrak, nahasi, eta gero osagai eseak. Kasu honetan, hemen ingo golako ore antzerako bat, kafiakin bai, hemen txauko gure kafetxua, da gero izango da, binazketak nahasi berriz. Gero likidoak, gero lehorretara bota, ore bat hartu, eta esan duzu bolatxoak ingo dituzula, ez? Bolatxoak, eta gero bolatxuei eingotzet olako marra bat, kafe hasiak imitatzen. Txan, Kontau. Ez egin, nik eske ikusten dut zer egin nahi duten. Eta ni bada espada... Zer nahi da behin? Bello, zu hortara zauden bitartean ni hemen jokaldi guztia ikusten nahi nahi. Bai, eski ni despistatu da nahi. Eta esku luze bat doa, hor lusatu behar da. Zesatu zu, bat desagertuko dala. Ikusten dira, mimikan da dudana izin da. Eta besteak, bai.
Ez daukate? Umien moruen. Saio serio batean gaudela, Mercedes ekipo. A ver, torri, hartu, venga, hemen itxikotzu. Honek ez dauko eskaintzen, Bueno, ez honek, ez hau politxa... Bueno, bai, venga, hau, hartu, venga, torri. Torri txiki, venga, bai. Txiki. Ume txiki, tripa handi. Jak. Horrela, pentsatu, hau da grabatzen ari garena, ja. Grabatzen eskarenean ari, oindeko kerragoa da lantalde guztia. Eta gero esaten dugu, txorinen badu sagutxuak gora, sagutxuek eskua hundixe daukiela, sagutxuak, kristak arratoiak. Nola deitu diezu, nola zien hauek animalioiek? Kopiloguak horrek. Bueno, gero froga bat ingo dugu, itxango digu, a ber, nola kakaiten da, opil hori, orea landuko dugu berriro, eta salduko ditugu opil hauek 1.000 eurotara bakoitza. Ondo pentsatagat. Hau, horia landu inbida, eta gero utzi bida oskailuan ordu erdiz gorputza hartzeko. Baina pasai da zuze, hor gutzio ja, bat prestatuta. Oso ondo, eskerrik asko. Labeko erretilloa behar duzu, ez? Bai, hemen txatara dut, Aldamenien daukat bat, eta bueno, honek ja gorputza hartu dau, hau ja, ondo nazitxa dau, hori itxaskorra egongo dut. Bai, baina botatzen, noski. Gure etxe ondan ez da botatzen ez. Eta bi esku zerbaitetako eman zizkian ere amak. Hori da, eta joengo gara, olako bolatxuak itxen, olako erretillo baten. Nik erakutzeko zuet bat, zer den itxen dan, eta gero nola jarrikotzaten marria, kafe baten, kafe hasi baten, holan itxura emoteko, labana lehen txiki xai bat. Oso profesionala. Beitxu, holan, hemen ingotzat erditxik, olako marra bat, eta izango da, hori, zelako eskua dagoten. Hobeto ona enfokatzen bozu. Eta izango da, kafe hasi bat bezala. Orduan, honek bieko itxu, 15 minutu, 180 gradutara. Gu segitxuan gatoz, txokolate opila jatera, eta kafe baietak. Baskalduko, daukogune menu gozo honekin. Beti. Bueno, hemen txauzkau txokolate opiltxuak eta gure kafe gaietak. Beitu, txokolate gutxi sartu dira gainera, ez dugu asko hori. Osasuntxua zigor, erakutzi gure txorien eta rei, gure txokolate opilak. Bai, hemen daukagu, azkenean, batzu txokolatea jarri batzuek gainean, besteak gabe, eta esan dakoa, erdian ez daukate txokolatea, erdian ez, baina txokolatea badago barruan. Horia garrantzitsu. Eta... holan hori tarteko hartu holan. Eta boioa bera oso xamurra geratzen. Oso gozoa. Oso na. Ez da gozoa, Osea, azukre askorik ez dugu botatzen. Txokolate kremian guztiriko. Ez benetan oso ona, Eta, bueno. Kafea, berez, aleak mitatzak dira, baina kafea hauek ez dira mitatzak, ez? Honek ez. Zein gurozu? Nik hau. Txiki txartu dut. Gana pentsatzen da handira jongo nintzela, txiki txartu dut. Bueno, txokolate eta kafea. Bi osagai oso hon. Eta... kombinazio oso, no? Bai. Da, bixar gehiago. Aztia bukatzen da, bukatzen begin.